Denbora asko noien pentsetan kanpora fatia, baina Australia holan ez naukon momentu baten bez buruen. Aldu nintzen nien, elengoko egunien bertan kanguruak ikusten egoritzen gainera, hemengo animali exotikoa eta, oso ondo. Egonaz Byron Bay, lehen aipatu duten herritxo baten, bebai da holan kostan dauen herritxo bat, baina izen lehik hemen denbora gehiago geratzea, bai, aukeretako bada bai. Kaixo Naiara, zer moduz? Kaixo, hemen oso ondo. Hemendik antipodetan zauzela esan gekeixa, munduan beste puntan, zer moduz bizi da bat Australia inguru horretan? Bai, oso urrin dau. Ez dakit urrina igual nazen ego, baina oso gustora, oso pozik eta esperientzia berri bat bizitzen. Ze harrera inotzu Australiak? Oso ona, egisa esan. Aldu nintzen nien, elengoko egunien bertan kanguruak ikusten egoritzen gainera, hemengo animali exotikoa eta, oso ondo. Ze hilabete ja, gutxi gora bera hor? Egunerokoari erritmo hartuta? Bai, ja apur bat asentauta, zeldu nintzen nien izen zan, etxe batetik bestera mogiru, nire lekua topa arte, egona ze hilabete batzuk, baina, ja bastante asentauta. Hasieria kostau izatzun? Bai, egisa esan. Geixen bat, pixua topetia, lan denbora luzerako, hemen askotan, jendiak, itzen dau, como short term deitzen da, egoten die, igual ez dakit, bi aste leku baten, eta gero beste leku batera mogiru, eta jendia porretan doien nien, bere gelia izten dau libre, baina igual bi astetarako. Orduen, jetian faten da horra, baina gero beste leku bat tope oso, orduen, luzerako leku bat topetia ez da inerrisa. Esan dugu, ze hilabete zoia zela, hor, zer dela eta Australia? Edo nundik dator abentura hau bizi izateko ideia hori edo jatorri hori? Denbora asko noien pentsetan kanpora fatia, baina Australia holan ez naukon momentu baten bez buruen. Eta ez dakit zelan heldu zan nire mundura. Ikusi nauen aukera moruen hasi nintzen investigetan, informazioa topetan, biza desberdinak, zelan halko nintzen ona etorri. Eta, azkenien aukeratu nahi ona etortia eta hemen nau. Eta urtebete egiteko asmotan? Bai, printzipioz, biza urte baterako daukot hemen, eta ez dakit luzatuko ten, hueltako nazen, hor nabil, baina ondion pentsetan, ikusiko. Eta, zertarako zabitz baliatzen, biza hau? Nire helburuetako bat inglesa ikastia da, orduan etorri nintzen ikasle bizakin, eta egona ze inglesa ikasten, eta gure nagoen apur bat inglesa hobetu, gero lan hobiak topetako, eta gero bai, esperientzia moruen. Beste herrialde baten bizi, beste kultura bat, beste hizkuntza bat, eta esperientzia hori aukitzeko bai. Hor atzian ikusten dugun hiri hori Gold Coast da, ezta? Hortxe zauz? Bai, horixe, Gold Coast. Eta nun da gutxi gara, guk mapan kokatzeko? Mapa hartzen mozu, ez, dago lan Sydney dauen horko kosta hortan, apurua goratxua, eta horri inguruan dauz Gold Coast, Byron Bay, Byron Bay holan leku ezagun bada, eta hor onduen. Esan geke hor negua dala oin, ez dakit segiro dakotzuen, ikusten dugu eurixa dala? Bai, neguen gaz, eta noizbenka hemen be eurixa itzen dago, ez da beti eguzkisa eta eguraldi ona playa, eurixa be bada, ikusten duzuen moruen, eta noizbenka eurixa, temperaturak bajaude desente, eta txaketatxo bat ondo etorten da urteteko. Orduen, noizbenka urteten da eguzkisa, baina eurixa, eta igual egun baten aldauen eurixa, eguzkisa, gero hortzadarra askotan urteten da, eta egun igualien dan aukizike. Eta hiri moduan zelakoa da Gold Coast? Oso ondo, girua, beti girua, gainean ibizina ze Surfers Paradise, dala holan zentrua, eta gero daz beste leku batzuk, holan hemendik apuat urrintxo da zela, Barley edo Kulangata eta beste leku batzuk, eta hor esango nuke bizi dela australiano gehiago hemen da apurua turistikoa hua, eta hori, da como zona vacacional esango nuke, eta, bastante giro egoten da hemen normalian. Eta gustora ondo. Parajiak eta paisaiak zelakoa dira horren guruan? Oso politxak. Playak, areia holan txurixa, ura bastante gardena izaten dabe bai, eta, menditsuak, eta, oso paraje politxak. Eta surfitzeko eta holan bai saiatzen abiela, oso ondo. Brisbane inguruan daue bai, ez da, nahiko gertu hortik? Bai, Brisbane da holan beste hiri bat, ez da guain gertu kostatik,
baina bai da beste herri bat bastante handixa, eta da apur bat gehiago Madrid moruen izango nauke, apur bat korporatiboa edo. Eta hau da surfista gehiago da hemen, kosta, bueno, beste bizitza lasaiagoa dago hemen. Zuk dana ala horik garbi zeukan, kostaldian gura zebela, ezta? Bai, oso argi. Surfakin eta bai, lo de zerikusiako horrek? Bueno, plus bat moruen izango nauke. Osea, gure nagoen bizitzia, ze oinarteen azegon inoiz kostaldien olan, osea, kosta daukon leku baten bizitzen. Eta hori ba, gure nagoen esperientzia hori auki, gero ba, surfa bai guzteta jat, eta bueno, urakin zer ikusitza daukon deportiak, o, bueno, bentzete, kintzak asko uste jat, buzeo bai, surf, eta, bueno, ba, hemen dauko dana oso gertu, orduan, bueno, ba, gure nagoen esperientzia hori bizi bai. Eta ingles hori badoia hobetzen? Bueno, bagabitz, bai, akademian egon itzen 3 hilabete, eta, bueno, hobetzen nabil. Eta gero, zer dakotzu asmo egiteko? Project management, dala proiektu kudeaketa, eta egongona 8 hilabete hori ikasten, eta, bueno, ba, ikasi eta lana bai da, ze hemen, bueno, bizi alizeteko be lan inbikot, orduen, ba, nire hurrengoko etapa izango da, ba, hori hau ikasi eta lanakin jarraitzu bai. Eta ikasketa horrek hasi aurretik, bidaiatzeko aprobetxoko duzu? Nik uste tartien ingotela bidaiatxoren bat edo, baina, bueno, inau lanien apurra dirua irabazteko eta gero bidaiak inalizeteko, Australia inguruak eta beste herrialde batzutara bai fateko asmoa. Zertan zabitz lanian? Ba, inau garbitzaile moruen hotel baten. Housekeeping. Eta Australian oin arte bidaiatu ahal izan duzunagatik, ze leku esautu dituzu eta zein gustatu gehien? Egonaz Byron Bay, lehen aipatu duten herritxo baten, bai da lan kostan dauen herritxo bat, oso politxa, bai, eta, bueno, oso giro ona zauen, musikia bai zuzenian, eta, bueno, ikusten, ez dakit, ambiente oso ona notetan da bertan, ez dakit, gustora. Eta gero Nusa eta beste herritxo batzuk, eta hemen inguruen bai oso leku politxa da, orduan bai egonaz Bakulangata edo komentadoten Barli, eta, bueno, beste txokotxo batzuk bai, eta oso politxak bai. Aipatu dituzu beste bidaia batzuk eta, zer dakotzu behiz jota, onora gustoko zatzun fatia? Bueno, Australian bertan bai gustoko joaten, fatia, bueno, Australiako hainbat leku, Arli Beach, gero dago como una barrera de coral, bai, eta han buzeetia gustoko jaten bai ikusteko. Eta bueno, gero suriazti asiatikora gustoko jaten fatia bai. Bali, Filipinas, Japon, ez dakit, leku asko. Esan dugu, printzipioz, martxor arte, egongo zarela hor, eta gero ze asmo? Ba, gero ez dakit. Ez dakit, aukera ezberdina daukote edo biza luzatu, Espainiara hueltau, beste lekuren batera fan, bueno, ondiona apurra pentsetan, baina izen lehik hemen denbora gehiago geratzea, bai, aukeretako bada, bai. Printzipioz, gustosatzu herrialdea, ezta? Bai, asko. Eta esperientzia bai? Bai, jente pilo bat ezagutu dut, herrialde desberdinetakoak, eta, bueno, beste bizitza estilo badago hemen. Bueno, kirola asko praktiketan da, goizeko xeiretan ikustezu jendiak alian korrika, ez dakik gero nire bizitza estiloakin bat dator eta orduen, bueno, ez dakit oso ondo sentiruna zemen, ez? Ba, hori, ondo jan, kirola... Oso ondo nahiera, ba, mila esker eta segi esperientzia bizi izaten. Eskerrik asko? Eskerrik asko zuei. Ondo segi, gero arte. Agur.